berez Dañaren grabaketaren diska ekin oso guztua gertu naiz. Naiz eta bateria desberdin, berria izan eta desberdin azkenin eta grabatzeko era desberdinenetzako. Oso gustagatu naiz bai egiteko erarekin eta zunarekin. Momentuz behintzat, lagun guztiarekin oso guztia. Ni Anderrekin nago super gustora eta jotzen duenera iritzen zait oso apropos egiten dugu musikarentzat eta nire ustez importanteena hori da, base ritmikoa esaten dena, ez? Bajua eta bateria joan behar dute como un tiro. Eta orduan, horrekin momentuz oso guztua datorrena, aber zateatzean.